Lainoren Gerizpean dago Eskuernaga, 43 upategi eta 318 biztanle dituen Arabar Errioxako herria. Luis Cañas, Izadi, Arabarte, handute egoitza ardogile sonadun askok, baita upeltegi txiki ugarik ere. Kandido Besa upategira zuzendu gara, Estibaliz Besa eta Lorenzo Gorroñorekin elkartzeko asmoz. Masti zaintzak bizi dituen arazoak eta krisia gainditzeko abian diren bestelako produkzio ereduen berri izateko. Kandido Besan 5 urte dira ardo ekologikoa egiten dutela. Ardo hau eta salmenta zuzena dira euren marka. Orain dela 7 bat urte hasi ginen ekologikoa ekoizten, lurra egon behar da, bueno, hasieran kutsatuta dago eta garbitu behar da pixkat 3 urtetan. Lurra analizatzen duzu eta badauka gehiegi ez dakit zerrena, gutxiegi ez dakit zerrena, desoreka pila badago, hori. Hiltzen ari gara gure lurra, ez? Eta orduan, guk esan genuen, zaindu behar da pixkat, ez? Beste munduko gauzarik, zaindu, lurra zaindu, gure ingurua zaindu eta lurra zaindu. Eta pixka bat, ideologikoki, hola pentsatzen genuelako. Hau da, produktu kimikorik gabeko produkzioa da, ongarri organikoak eta mahatsa da berez ekologikoa. Gero elaborazio prozesua berdina da. Mahatsa ekartzen dugu, andanara edo lagora bota, hartzidura alkoholikoa egiten du, gero zanpatu egiten dugu, ardoa atera. Gure aitak eta lehen horrela egiten zuten lan. Hortatzen dana, orduan tratamentoak askoz ere gutxiago ziela. Azkenean, ekologikoa markarik ez litzake izan beharko. Izan beharko litzake marka bestea. Oain ezin dugu zigarro bat erre parke batean, ume bat, kolumpio batean ari dalako kilunkan, klan, eta gu mahaztian nahi dena bota ezak. Bai, hori da. Bide berriak jorratzeko ordea, ez dira gutxi sektoreak biziduen egoera kaskarrak eragindako oztopoak. Batetik, Besaren ustez, upategi handiak krisiaz profitatu dira. Bestetik, esan daiteke, Europar Batasunak zein Espainiako gobernuak hartutako neurriak ez direla egokienak izan. Bien bitartean, krisia gehien pairatzen ari dena 9 ordu lan egiteagatik 35 euro kobratzen dituen mahats biltzailea da. Gehienetan etorkina. Oso egoera txarrean, mahatsaren preziak ikaragarrizko gorabeherak izan ditu, azken 20 urtetan nik uste dut bizi guztian hala izan dela, baina orain konturatzen ari gara luzerako doazela urte txarra. Nork eragin duen hori? Izan liteke urte askotako nekazal politikak, hemen landatu da, landatu beharretzana, kontua da, numeroak ez direla ateratzen, mahats asko ari da orain ordaintzen produzio kostotik azpira, behar bada Araba mailan nekazal sektorian zen etorkizun pixka bat zeukan bakarra, badakigu patata nola dagoen, badakigu tabakoaren zea nola dagoen, soldata bat ateratzeko laboreekin bai garagar edo gariekin eta izan bat 1000 hektarea eraman behar dituzun, soldata bat ateatzeko, eta hau pixka liberatzen zen, eta ikusten dugu, datorren urtetarako oso kontu eskasa eta txarra daula. Orduan, ez dakigu garbi, nork edo ze gela izkututan egiten dituzten bilerak edo norbaitek antolatzen duen kontu guzti hau, baina garbi dago nor sufritzen duen eta nor pagatzen duen. Hemen lehenengo sektorea da okerren dagoena, lehenengo sektoreak gero ez dutzen du eta zanpatzen du bere azpian dagoena, eta bere azpian dagoena da mahats biltzailea, gainontzeko lanak egin behar dituena mahatsetan, eta hori da gainbera. Eta aurreko urtean eta aurtengoan izan dira 2 urteak interprofesionalak ez duela gaitasunik izan mahatsari prezio minima jartzeko. Eta jendeari baldin bada mahatsa saltzen, kostatzen zaiona baino merkeago. Hor dago beste zarata bat, landaketa librea noiz etorriko den, ez dakigu 2014ean, 2016ean, hor zibora batzuk banatzen dira, urte batzuk esaten dira, hori gertatzen den egunean, denominazioak desagertu egingo dira, eta auskalo, nola jarraituko dugun edo... Horrela ere ez gara elkartzen, presioa egiteko edo kultura hori ez dau, hemen bakoitzak bedia eta nekazal munduan hola da, eta nik uste dut, hortan ere presio pixka bat egin genezakela,